Kaixo eta ongi etorriak, unet bertze egun batez magazinera, gaur martxoaren 3. eguna dugu, hortzirala, asteko azken eguna eta bagoaz asteburuaz gozatzera, gaurkoan, aste honekin akitzeko, bi elkarrizketa ekarritugu, kasu honetan biak gainera, euskararen inguruan edo euskararekin zerikusia dutenak. Lehenik eta behin Joseba Otanorekin egonen gara, bera euskararen defentsarako sareko kidea da eta gaur gai bitxi batekin datorkigu izan ere, borrokan dabiltzate aspaldian hemen Iruñean zer eta kaletako plaka hoien inguruan, errotulo hoien inguruan. Zergatik, normalki elebakarrean jartzen dituzerako gazteleraz, baina Iruñeko udaleko ordenantzak erraten du elebitan egon behar direla. Eta beraz, badirudi Iruñeko udalak berak ez duela bere legedia errespetatzen. Berak kontatuko digu eta ea zergatik den garrantzizkoa errotuluen kontu hori. Bigarren elkarrizketan erraten genuen moduan baita ere euskararen gaiaz arituko gara, kasu honetan Oskar Zapaterekin, bera Euskaltzalen Topaguneko Nafarroko zuzendaria da eta duela gutxi Nafarroko gobernuarekin hitzarmen bat sinatu dute. Nafarroan euskaraz 365 egunez izeneko hitzarmena eta proiektua abian jartzeko. Bera kontatuko digu zertan datzan kontu hau. Guzti hori baino lehen, has gaitezen, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1904 urtean Espainian lege batek igandea jai egingo zela ezarri zuen. 1905 urtean Errusiako Nikolas Bigarrena Tsarrak Duma izeneko parlamentua sortzea onartu zuen. 1976an Gasteizko gertakariak. Espainiako poliziak 5 langile hil eta hainbat zauritu zituen Gasteizko San Francisco elizan ikasle eta langile bilkura bat galarazteko. Manuel Fraga gobernazio ministro zela. Eta 1980ko martxoaren 3an Irakek errendiziorako baldintzak onartu zituen. Kubait utzi eta Nazio Batuen erakundearen zigorrak onartu beharko zituen eta horrela Golkoko gerra bukatuko zen. Gaurko lerroburu nagusiak. Gizarte segurantzako afiliazioak gora egin du Nafarroan 300.000 pertsona inguru. Langabezia 104 murriztu da azken urtean. Otsailak garaiko ohiko tenperaturak izan zituen. Iruñeko udalak 60.000 euro bideratu ditu gazte ekintzailei beren enpresak sortzen laguntzeko. Udala artxiboak 32.414 konsulta presentzia jaso zituen iaz eta funtsak gehitzen jarraitu zuen web bidez eskuragarri jartzeko apustuari eutziz. Zahartze aktiborako ibilaldi nordikoak martxoan Llena de Vida programa Iruñera iritsiko da eta 18 saio antolatu dituzte bereziki adinekoentzat. Milagrosa, Mendillorri eta Zabalguneko Zibibox zentroak txotxongilo antzokiak bilakatuko dira martxoan. Nafarroko antzoki sareak programazioa aurkeztu du, Sendaberri 2023 berriak irekitzen jarraitzeko, parte hartzen duten herrietako paisaia eszenikoak. Eta agenda kulturala. Hortziralean, Irri Ziklo 2023 umore zikloari hasiera emateko Antxon Telleriaren nekatutak bakarrizketa martxoaren 3an atxaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan. Eta larunbatean sormen lantegiak familiartean Arrizko kaktusak eginen dituzte Iturramako Zibiboxean ameketatik ordu batara. Baitere, zerbait egin nahi dugu baina ez dakigu zer zikloaren barruan nartzisista narkotikoak Ana Sauesen eskutik. 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat zuzenduta goizeko 10etan plazaran. Eta non dago eguzkilorea, zinema eta astronomia uztartzen dituen emanaldia eskainiko dute Iruñeako planetarioan arratsaldeko 8etan. Ea zer dagoen gaur egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen kasuan, lerroburu nagusian, Rajoyren gobernuko barne ministeritzako kupulak Beaumont kontseilaria ere espiatu zuen. Kitxen trama abokatua gutxiesten saiatu zen 2015an kargua hartu bezain laster. WhatsAppeko mezuek maniobraren berri eman dute. Beaumonten beraren hitzak
Ez nau harritzen, estatuaren estoldek existitzen jarraitzen dute. Argazkian berriz enpresari eta politikari andana bat bilduak. Izenburuan, ekonomia zirkularra eraldaketarako aukera. Aditu talde batek ekonomia zirkularrak ekar ditzakeen onurak aztertu zituen atzo, Hiria Foroaren jardunaldi berri baten baitan. Eredu ekonomiko honen helburua baliabideen erabilera maximizatzea eta hondakinak eta kutsadura minimizatzea da, enplegua eta berrikuntza sortzeko iturri izateaz gain. Bertze berri batean, osasunbideko langileentzako lan hobekuntzen proposamena, PSNek geroa baik Ahalduguk eta EH Bilduk 2 lege proposamen bultzatu dituzte. Diario de Navarraren kasuan, eskulan eskasiak eraikuntza industriala bizkortzen du. Nafarroako sektoreak 32 enpresarekin talentua erakartzeko aldaketa espero du. Argazkian berriz, baluarteko ikasle aretoko bisitari bat errealitate virtualeko betaurrekoekin esperimentatzen atzo. Izenburuan, gazteak beren etorkizunaren bila. Ikasle aretoak 10.000 bisitari espero ditu atzo eta gaur. Bertze berri batean, David García Espainiako selekziora hurbiltzen ari da osasunan, eta osasunak ez du baztertzen ari dane berritzea. Gara egunkarian, Alexander Arriola, alias Robotics eta Accenturek ez dute legea errespetatu. Espriko taldeko zuzendari nagusi ohiak eta baimenik gabe kontratatu zuten 2 enpresek, kargua utzi eta 2 urtera, arau hauste oso larria egin zuten interes gatazkari buruzko legearen arabera. Argazkian, bertze kontu bat, Mikel Martin Egameko militantea atzo zendua. LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideen defentsan lan handia egin zuen Martinek. Berri gehiagotan Garan, Ernaikok bozeramaileen hitzak. Galdera da, ea aldaketaren eragilea izatea nahi duten. Baita ere, baietz da bakarrik baietz legeari dagokionez, epaitegiek 3 berrikuspenetatik 2 errefuxiatu dituzte, eta Ingo Nibelen erreportai batean, nola Alemaniako berde ekologistek bakezale izateari utzi zioten armak bidaltzearen alde egitean. Eta Berria egunkarian, argazki handi batean, Uliazpi Fundazioko langileen protesta atzo Donostian. Izenburuan, euskaraz zerbitzua ez ematea diskriminatzailea da. Gipuzkoako Foru Aldundiaren Uliazpi Fundazioko langileek EAEko auzitegi nagusiaren epai euskara foboa salatu dute. Hizkuntz eskakizunen kontrako erabakiak airean utzi ditu lanpostuak. Inigo Urrutiaren legegilearen arabera, euskarari lehentasuna eman behar zaio eta horretarako oinarri juridiko berriak behar ditugu. Bertze argazki batean, Itziar Gomez, Unai Pascual eta Lorea Flores atzo Martin Ugalde Foroan Andoainen. Izenburuan, aldaketa irtenbide bakar. Klima eta ekologia krisiaz gogoeta egin dute Itziar Gomez Nafarroko ingurumen kontseilariak, Unai Pascual BC3ko ikertzaileak eta Lorea Flores Greenpeaceko Hego Euskal Herriko koordinatzaileak. Eta azkeneko berri batean, baita ere Madrilek Maria Jose Beaumont espiatu zuen kontseilari zenean. Eta Euskal Herria Irratean, Beaumont kontseilari ohia espiatu du estatuak. EH Bilduk proposatutako kargua izan zen eta koalizioak oso larritzat jo du espioitza kasu berria. Baita ere, sutea izan da Mendillorriko terraza batean. Eta azkenik, Gorka Bales burlatarengatik taldeko kideak. Egoera jasanezina da, zerbitzu publikoak bermatu behar ditu udalak. Asteburuko eguraldia, gaur bertze egun batez hodei ugari izanen dira. Noizbehinka euri apur bat egin dezake, batez ere Kantauri isurialdean. Bertan hodeitza hegoaldean baino trinkoagoa izanen da, baina arratsalde gauean ostarteak ager daitezke. Nafarroan bereziki ekialdean hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira. Haizeak iparraldetik eta ipar-mendebaldetik joko du eta termometroetan ez da ia gora beherarik izango, beroenak 7–11 gradu artekoak izango dira. Larun batean orduek aurrera egin ahala jasotzera eginen du. Goizaldean eta goizean goiz oraindik tarteka hodeitsu egonen da, batez ere Kantauri isurialdean eta mendebaldean, eta ez da baztertzen tarteka tantaren bat edo beste botatzea. Goiza aurrera joan ahala, hodeiak eta ostarteak geratuko dira zeruan. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdialde eta hegoaldean hasieratik larun bata eguzkitsua izango da.
Haizea suabe ibiliko da, arratsaldean ipar-ekialdeko ukituarekin kostaldean. Temperatura maksimoek beste koska bat eginen dute gora eta beroenak 9-13 gradu artekoak izanen dira. Eta igandean eguraldia eguzkitsua izanen da oro har. Kantauri isurialdean batez ere kostaldetik gertu, behe-hodeien tarteak izanen ditugu goizean eta gauean eta erdialdeko orduetan zerua garbiago egonen da. Lurraldearen gainerako tokietan eguzkia gailenduko da eta erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuekin gauean, batez ere Araba eta Nafarroa hegoaldean. Haizeak hego ukitua izango du eta temperatura igo eginen da. Beroenak 13-15 gradu artekoak izanen dira. Kostaldean brisa sartuko du erdialdeko orduetan. Politika literalki jendarteko izkin guzietan dago. Literalki erraten dut, kaleetan, segurazki ikusi duzu oraikinen izkinetan, egoten da olako plakita bat, eta plakita horretan jartzen du kale horren izena, edo auzoaren izena, eta nork erabaki du, lehenik eta behin izen hori horregotea, zergatik omentzen da, pertsona hori edo hiri hori, eta ez bertze bat. Eta ze hizkuntzatan jarrita dago, hizkuntza bakarrean, bi hizkuntzatan, zeinetan. Hain zuzen ere, Euskararen defentsarako sareak, hemen Iruñean bertan halako borroka bat, eramaten duela urteak, orokorrean, ez bakarrik Euskararen defentsarako sareak, euskalgintzaren mugimenduak, errotulo horiek, bakarrik gazteleraz egon ez daitezen, baizik eta euskeraz baita ere. Eta hain zuzen ere, otsailaren 23an, elkarretaratze bat, deitu zuten Konstituzio plaza berriro ere, hizkuntza bakarrean gazteleraz jarri zutelako, eta hori aldatzearren. Horretaz, solasteko, Joseba Otano, Euskararen defentsarako sareko kiderekin, egonen gara gaur solasean. Arratsaldeon, Joseba? Arratsaldeon zuri. Esker gurean egotegatik. Joseba, erraten zenuten, prentxauar batean aski interesgarria, erraten zuten UPNek aspaldi elebiten jarri zuen Paderborn parkeko plaka barkatu. Espainieraz eta alemanieraz, erraten zen, elebitan bai, baina espainieraz eta alemanieraz. Euskararik ez, orokorrean. Errango zenuke, Iruñeko udalak UPNek normalki, baduela hori, sesgo hori, plaka guziak gazteleraz jartzeko nolabait ere deserie, errango genukena. Bueno, joera bat badauka horrela egiteko, ez? Euskaren ordenantzak agintzen du beste gauza bat, baina haiek joera daukate dena gaztelera hutsean kartzeko. Bueno, kasu horretan Alemaniareaz ere, Paderborn hiria tartean zegoelako, baina bueno. Badire kale andana bat, ezta? Urte guzti hauetan egon direnak bakarrik gazteleraz, berritu baitere bai eta gazteleraz jarri, eta nola baitere euskararen aldeko defentsan horri bilizarete borrokan, horri buelta emateko. Ez dakit, ze emaitzak lortu dituzuen? Bueno, ze emaitzak, gero eta zeiago da emaitza lortzea, baina, bueno, pentsatu behar du hau epe luzeko borroka dela, hori frankismo garaian dena gaztelaniutzen zegoen, gero iritsi ziren hauteskundeak, Balduz izan zen lehenengo alkatea, nolabait herri batasuna zuen aliatu orduan, eta orduan jarri ziren plaka asko elebidun, ez? Eta gero UPN botere iritsi zenean, hasi zen berriz gaztelaniutzean, ez? Eta ordenantzak, ja ordurako 1997ko, ja agindu elebidun izan behar zirela. Eta ordenantza plenoak onartzen du. Eta agintena guzia da, ez? Eta ere gazteleraz bakarrik. Hau, erabat intentzionala da, Joseba? Bai, beti bilatzen dute zerkitu bat. Azkeneko Euskararen ordenantza egin zuen aginte berria. Sartu bezin laster, egin zuten Euskal ordenantza, aldatu zuten aurrekoa, azkeneko momentuan aldatua, hasiera honen garaian, gutxiren zuen ordenantza horrek. Eta bai, esan zuten aukera okerrago jartzeko, jarri zutena baino, ez? Baina mantendu zuten elebitasunarena. Bueno, pesoaren adostasuna behar zuten, zerbait onartu behar zuten. Hori horrela dago ordenantza, baina gero ez dute betetzen, hori da kontua.
Iruñean bertan, egon dire kale andana bat bakarrik gazteleraz, eta lortu duzu, kale horietako onditzi buelta ematen nola baitere eta elebiten jartzea? Bueno, hori lortu zen Iruñeko euskalgintza, garai batean. Hori izan zen Mailaren aurreko agintaldiaren azkeneko urtetan, lortu zen ordenantza aldatzea, eta jarri zen artikulu bat erranez, bai gaztelerak eta bai euskerak tamainu bera, kontraste bera eta ikusgarritasun bera izan behar zutela, ez? Eta eduki bera. Iruñean. Iruñean. Eta zenbait urtetan aldatu ziren kartel batzuk, nolabai Iruñeko euskalgintza eta udalaren arteko elkarlanaren bidez. Hasieran UPNrekin, bere azkeneko hilabetetan, eta gero hurrengo udal batekin, hasiera honen garaian, ez? Gero moztu zen hori, baina bitartean aldatu ziren kartel asko, gaztelera utzitik elebitara. Hau ze aldatzen da, hizkuntza eremuaren arabera? Hau da, iparraldean, eremu euskaldunean, orduen bakarrik egoten aldire euskeraz, edo beti egon bar da elebitan, eremu ez euskalduna deitzen denean, hor legez nola baitere, bakarrik gazteleraz egoten alda, ez dakit badugun informazio hori. Eremu euskaldunean ez dago ezer arautua. Legeak ez du ezer aipatzen, ematen du berez egin behar dela gaztelaniaz. Gero kasu gutxi batzutan egin dira elebidun, baina bueno. Eremu mistoan, zehaztuta dago, jar daitezkela elebidun, horrela agintzen du dekretua, zer legeak ere horretaz ez du zer aipatzen, ez? Baina dekretuan bai, jartzen du zehazki egin daitezkela elebidun. Ez behartuta, baina jar daitezkela. Eta gero dago Euskal Ordenantzak Iruñean agintzen du elebidun egiteko. Auzitegi, badago administrazio auzitegia, hain zuzen ere, olako gauzen inguruan ebazpenak ateratzen dituena. Kasu honetan, normalki arrazoia eman dizu, ez? Edo behintzat Euskararen aldeko borrokako jendeari arrazoia eman dio, plaka horiek aldatu behar zirela eta bi hizkuntzetan. Gehienetan bai, baina ez daki beti izan den koherente bat, eta orduan, eta Iruñeko udalaren eskariz, Konstituzio plazaren afera honetan bildu zen plenosoa. Normalean hirukide dira, eta orduan bildu ziren bederatzi direla. Denak bildu ziren hori erabakitzeko, errekurtso erabakitzeko plenosoa. Nafarroako administrazio auzitegieko plenosoa bildu zen, eta aho batez erabaki zuten, jarri behar zela elebidun. Eta gainera, dekreto dioen moduan, lehentasuna izan behar duela euskarak. Hau da, beraz, erabaki zutena Konstituzio plazarekin. Uste nuen aldere bestela, uste nuen Konstituzio plazari hasieran jarri ziotela plaza dela Konstituzioan izena bakarrik, hau da, nola baitere, gaur jorratzeko genuen gaia, baina ulertzen nuen administrazio auzitegiak, hain zuzen ere, aterazuela ebazpena erranez, kasu honetan uzten altzela horrela, bakarrik gazteleraz. Ez da, ala? Ez. Udala jarri zuen plaza de la Constitución eta Nafarroako administrazio auzitegiak kide guztia bilduta erabaki zuten elebitan jarri behar zela. Orduan, Iruñeko udalak errekorritu zuen, eta azkenean esan da epaile batek erabaki duena. Nafarroako administrazio auzitegiak kontrolatzen ditu udalen erabakiak, orduan administratiboa da, baina nolabait funtzio judiziala daukana, eta gero daude betiko epaileak eta haien botere gehiago daukatez. Elegitea jartzen bada, haiek erabakitzen dute. Kasu honetan, epaile batek erabaki du. Gero, joan diteke aretora, errekorritzen segituz gero. Gu ja ezin dugu, ez ginen aurkeztu. Diruri ez gastatzeko, ez? Eta epaile batek erabaki du, hori da izen propia, beraz ezin da itzuli. Arauak ez du denean haiek asmatzen dituzte, dakitxo. Atera duen ebazpena da, izen propioa dela? Bai, eta ezin dela, eta izen propioak ez direla itzultzen, dakitxo. Konstituzio plaza nola da izen propioa? Plaza badu izen propioa. Zu ditzen zara, ez daki, Juan, plaza ditzen da, plaza de la Constitución, kitxo, eta izenak ez dira itzultzen. Baina gara zentzu horretan... Eta hori gantzaz da betetzen, eta berak dio, alkateak erabakitzen duela izena, eta berak
jartzen badi hori, ja izen propio bihurtzen dela, eta izan litekela erderutzean. Baina eta orden hori errotulo guztiekin izan beharko zen, ez? Zen rotulo guztiak orden izango dira izen propioak, jartzen badu nizaraki, Mari Domingi kalea, pues izango da Mari Domingi kalea, nahi dut hirukote erregla hori da UPNren teoria, bai, hori eta nolabai epaien babesa dauka, zer epaiek egiten dute nahi dutena. Beti nahi dute euskaren aurka. Beraz, kasu honetan, hori nik uste adierazgarria da, ez? Administrazio auzitegiak aho batez bederatzik errantzuten baitz, elebidun jarri bartzela, baina gero hori errekurritzean, botere gehiagoko epaile batek, errandu ez gazteleraz jarri behar dela. Egin zenuten elkarretaratzea, otsailaren 23an, ez da zer modu atera zen elkarretaratze hori? Bueno, jende gehiagi zen bildu, nahiko argazki txuroso bat ekiteko, baina kontuan izan behar da oso egun txarra atera zela, euria, hotza, etxean egoteko moduko eguna zen. Baina, bildu zen nahiko jende, gutxinez argazki bat egiteko, eta zertxoa gehiago. Uste dut jende gehiago bil dezakegula, baina, kasu horretan, hori zen ginen batzuk, eta adierazi genuen gure naia. Adieraztean, nola baitere publikoki, desadostasun hori. Ez dakit, badagoen aukerarik Joseba plaka hori aldatzeko, badago nola baitere zirrikituren bat? Juridikoki ez dugu errekurrituko, ez ginen aurkeztu ja kontentzioa joan zenean, eta hor dago, baina aldatzen badau dala, eta beste alkate batek erabakitzen badu, elebidun jartzea, egin dezake ez, baita ere berriz izen aldatu, zer lehen zen Baluarte plaza eta orain Konstituzio plaza. Nahiko adierazgarria da afera ez, nahiko simbolikoa da, Konstituzio plaza, eta azkenean, bihurtzen da plaza de la Konstituzio, Konstituzioa euskaren aurka dago, eta azkenean, simbolismo horrekin, gaztelania utxean dugu. Nahiko adierazten du zer den Konstituzio horrek, zer den Konstituzio hori. Oso simbolikoa ez, aldatu, Baluarte plaza zen hau, aldatu dut hori da la plaza de la Konstituzio. Bai. Hauxen da eman den aldaketa. Bai, egin ziteken elebidun eta nolabait aurpegi garbitu, baina benetako izaera erakusten du euskarotzean jartzeak. La plaza de la Constitución, beraz, hor dugu. Joseba, bai galdetu nahi nizun, norbaite pentsatuko du, bueno, plaka hauek azkenean, pues zer dakit, horreizkin batean dago, eta, euskara ez da aldatuko horrengatik. Baina zuek erabiltzen duzu kontzeptu bat, da hizkuntza paisaiarena, eta bizan zait, eski interesgarria, ez? Ez dakit, zergatik errango zenuke garrantzitsua dela plaka horiek eta zardu ikusteko kontzeptu honekin, ez? Hizkuntza paisaiarekin. Bueno, nik entzun nuen lehenengo aldia izan zen Iruñeko euskalgintza, hor nengoen. Eta Iruñeko euskalgintza bai erabiltzen zuen kontzeptu hori hizkuntz paisaia, eta nola bai, hizkuntz paisaiak adierazten du zenolako hizkuntza dauden toki batean, ez? Dena, gaztelaniaz baldin badago, ematen du gaztelaniaren lekua dela. Elebidun badago, orduan, bi hizkuntzetako tokia dela geratzen da, ez? Ematen digu, bai, sentsazio hori, ez? Ere espazio hori. Bai, gero kaleko erabilera, izango da neurri batean edo bestean, ez? Baina badago biziri, horrela ikusten du biziri dagoela, ez? Gero gehiagi ez da sumatzen, baina, hizkuntz paisaiarekin beste testigantza bat ematen da, ez? Erraten genuen moduan, nola politika sartzen den zirrikitu guzietan, toki guzietara ditzen den, eta hortxen, kaleko eraikin handi horretako izkinean dagoen plaka horretan ere bai badago lehia bat, kasu honetan, euskara defendatzeko lehia hori, erraten genuen moduan, Iruñeko udaleko ordenantzak erraten baitu, elebidun egon behar direla, eta ez dire behintzat hori errespetatzen hori. Euskararen defentsarako sareak hori egin duen, nola bitere, salaketa. Joseba, ez dakite bertze konturen batekin zaudeten Euskararen defentsa sarean orain, momentu honetan? Bueno, baliteke hurrengo kontzentrazioa izatea burlatan, zer hor derantza aldatu nahi zuten, ja nahi zuten aldaketa okerrerako, Euskararen okerrerako,
alegazioak aurkeztu genituen, aurkeztu zuen Burlatako jendeak, aurkeztu zituen, eta suposatzen da, hauteskunde baino lehen, behin betiko onespena eman behar diotela, eta orduan protesta egitera joango gara. Baina, ja, martxan gaude ez, gutxi geratzen da. Hor Burlatako agintarien kontua da. 3 hilabete gelditzen dira hauteskundeetarako, maiatzaren 28an. Beraz, Burlatan akaso ikusiko zaituztegu berriro ere. Bai, baina gaiak agertzen dira edonon, izan daiteke beste bat. Zain daiteke beste bat, hain zuzen ere horretarako dago Euskararen defentsa sarea, holako erasoen aitzinean, erantzun bat emateko. Gaurkoan, Iruñeko errotulazio horien inguruan aritu gara, erraten genuen moduan, hizkuntza paisaiaren garrantzia, segurazki uste duguna, baino, funtsezkoago delako gure inguru honetan. Joseba Otano, Euskararen defentsarako sareko kiderekin, gaur konsolasean, mil esker handitz. Eskerrik asko zuek. Ditzagun orain Atarrabia eta Iruñeko udaletako albisteak. Atarrabian deialdia garbiketako 4 lanpostu huts lekualdatze lehiak eta bidez betetzeko. Beraz, adiegon bilatu informazioa webgunean. Horretaz gain, 3 herri zirku tailerra egonen da. Iragarkian diotenez, oialak, malabareak, trapezioa eta ausartuko altzara hilkorren arrapala probatzera, izen emate eta ordainketak martxoaren 2tik 9 arte. Eta azkenik, Atarrabia osoa energia komunitatearen aurkezpena eginen dute. Martxoaren 9an izanen da, 7etan aurkezpen hori. Udalaren bidez, Zel Toda Navarra energia komunitatearen parte hartzea sustatu nahi dute. Horrek 0 kilometroko energia jasangarria sortuko du udal eraikinetako estalkietan jarritako plaka fotovoltaikoen bidez, eta horrela faktura elektrikoan aurreztuko da. Iruñeako udalak hiria uzteko, Sadar eta Taxoare kaleetatik irtetea gomendatzen die, Mutiloarako noranzkoan, datozen 2 asteburuetan jabieradak eginen dituztenei. Udaltzaingoak trafiko intentsitate handiagoko bideak erabiltzea saiestu nahi du. Hala nola, zangozago etorbideak noainerako irtera PA34 errepidetik. Baita ere Iruñean, zahartze aktiborako ibilaldi nordikoak martxoan, Jena de Vida programa Iruñera iritsiko da eta 18 saio antolatu dituzte bereziki adinekoentzako. Iruñeko udalak eta CaixaBankek jarduera fisiko inklusibo hau sustatzeko programa bat hasi dute Iruñeak zaintzen zaituen bitartean. Eta azkenik Milagrosa Mendillorri eta Zabalguneko Zibibox zentroetan txotxongilo antzerkia izanen da martxoan zehar. Aste hauetan 10 jarduera izanen dira txotxongilo ikuskizunak, fabrikazio tailerrak eta tiritikuentosak. Euskaldunek izaten ditugu urtean zehar olako data batzuk, Euskaraldia hortzen dugu, egun batzuetaz Euskaraz biziki aitzeko eguna, korrika ere izaten dugu, jardunaldi ezagun hori, Euskal Herria guztiak gurutzatuz, lasterka Euskararen alde, baina ekimen horiek egiten direnean beti erraten da, Euskara ez da egun bateko edo aste bateko afera, baizik eta urte guztiko 300 eta 365 egunetako kontua. Pentsatzen dut, nolabait ere xede horrekin edo duela 6 urtetatik, 2018tik antolatzen dabiltzate hementxen, Iruñean, Euskara 300 eta 365 egun ekimena, Euskaltzaleen topaguneak antolatzen duena, Nafarroko gobernuarekin batera elkarlanean, eta horretaz aritzeko Euskaltzaleen topaguneko Nafarroko zuzendariarekin, Oskar Zapatarekin egonen gara gaur solasean, beraz, arratsaldeon, Oskar? Arratsaldeon, bai. Mila esker gurean egoteagatik. Hitzarmen hau sinatu duzue, zuzenan galdetuko dizut, Oskar, zer da hitzarmen hau? 2018tik urtez urte errepikatzen dugun lankidetza hitzarmen bat da, ezta?
izenburuak dio, zer dakan bere baitan, ezta, Euskarak 365 egun. Izenburu hori jarri genuen aspaldin, Euskaltzalen topagunean, hasi ginenean, gogoetatzen behar zela halako ekimen erraldoi bat eta nolabait mantenduko zela denboran, ezta? Eta Euskaraldia bilakatu aurretik hasiera batean hori zen erabiltzen genuen helburua. Eta orain ikusten dugu komeni dela, bai, Euskarak 365 egun marko horretan kokatzea, bereziki erabileran jende kopuru handi bati egiten diogun eskaintza urtez urtekoa, ezta? Euskaraldia da iparra, esan dezagun Euskaraldiak hartzen du zentralidadea handia hitzarmenaren baitan, Euskaraldiaren antolaketan 2 urteko lana dugu, naiz eta urte alternoetan egiten den ariketa bera 15 eguneko ariketa bera egiten da 2 urtetik behin, baina hori aurretik bai prestaketa lanetan eta baita aktibazio lanetan 2 urteko zikloa ematen dugu, ezta? Orduan, ariketa egon ala ez egon, urtero eskaintzen dugu ze talde konkretu batzuei halako aktibazio ekimenak, ez? Kasu honetan, ze jarduera izanen ditu hitzarmen horrek, Euskara 365 egun? Bai, 2023 urtean ez da egonen Euskaraldi ariketa, ez dugu eginen aurreko urtean bezala azaroan 15 eguneko deialdi hori, ezta? Jendeari proposatzen diogu 15 egun horietan, txapaekin edo bizi belarri prest rol horietan era oso aktibo batean Euskararen erabileran eta hizkuntza ohituretan gogoetak egiteko eta praktikan jartzeko portaera berriak, ezta? Aldiz ikusten dugu, normalean, herri batzordeetan badaudela bi xede talde nekez hurbiltzen direnak bestelako ardurak normalean izaten dituztelako, ezta? Eta batetik dira gazteak eta bestetik guraso gazteak esan dezagun, ez? Haur txikiekin eta ibiltzen diren personak, ezta? Eta ikusi dugu, gogoetatu genuen, bazela oso momentu ona, aurten, ariketa ez egonik, beraiekin lanketa berezi bat egiteko, ezta? Eta urtea bitan banatu dugu, udaberrien egingo dugu egitasmo bat, eta udazkenean proposatu dugu bigarrena. Badakigu, zertan datzan edo zer izanen diren egitasmo horiek? Bai, orain udaberrian lanketa berezia egin nahi dugu, batez ere herribera eta Iruña herritik hegoaldeko gazteekin, ezta, eskualde guztietakoekin, ikerketa lanean bagaude eta proposatzen dugun ekimena da gazte topaketa batzuk antolatzea, hori martxoaren bukaera aldea ginen dugu Tafallan, Laiatzen deitzen da proiektua, eta hortan gure nahia da eskualde horietako gazteen topagune horretatik proposamen berriak, berritzaileak eta haien eskutik eta gauzatu daitezkenak hurrengo urteetan, ezta? Hori da udaberrirako egiten dugun planteamendua, eta ja udazkenean berriz ikusten dugu importantea dela garai horretan guraso euskaldunekin eta ekimen berezi bat edo planteatzea. Aurrean heldu deitzen diogu ekimen horri, eta azken batez egingo duguna da enplazamendu bat, aurren inguruan ibiltzen diren, lan egiten duten heldu horien arteko hizkuntza ohituretan eta hizkuntzaren erabileran eragiteko, ezta? Orduan, izanen da ekimen bat ere gauzatuko dena udazkenaren bukaeran, baina bai udaberritik bagaude lanean aliatuak eta pixkat aliatuen sarea eratzeko, eta baita beraz egitasmoa zer den eta azaltzeko, ezta? Orduan, izanen da egitasmo bat ikastetxean presentzia edukiko duela, baina baita herriko plazetan. Guri interesatzen zaigu asko herriko plazetan, hor gurasoak eta haurrak biltzen diren horietan eragitea, nahi dugu, sensibilizazio kanpaina potente honen bitartez horietan eragitea, eta gero 10 eguneko epean nolabait ariketa kontzeptu horretan ere murgiaraztea persona horiek, ez heldu horiek.
Ze tokatuko zaie egitea, gurasoei kasu honetan? Nahi dutena. Guk tresnak eskainiko ditugu, proposamen batzu plazaratuko ditugu, baina Euskaraldian bezala, herriei batzorde horiek erabakiko dute bere herrian nola egin, zer egin espreski, ezta? Uste dut hori dela ere garrantzitsua, aukera ematen dielakoz, haiek gogoetatzeko eta bertatik bertara proposamen egokienak egiteko, ezta? 2018tik bazatozte egiten hitzarmen hau, bintzat, Nafarroko gobernuarekin, ez dakit alako ekintzak edo bertzelakoak ere egin dituzuen, ez dakit gutxi gora bera, ze balorazio egiten duzu orai bizket nolabait ere atzera begiratuz? Balorazio ona egiten dugu, Nafarroko gobernuarekin badago marko estable bat, 2018tik alako ekimenak aurrera eramateko, hori oso gauza garrantzitsua da, ezta? Behar duzulakoz baliabide kopuru desente bat, modu egonkorrean lan egin ahal izateko alako ekimena bat gauzatuko bada era egokian, ezta? Horretan, importantea da, Nafarroko gobernuarekin sinatuta dugun ekimen hori, bai, baina badago ere beste aspektua guretzat importantea dena, ezta? Hemen denok beharrezkoa gara, ez? Indar berritze prozesu honetan, Euskararen indar berritze prozesu honetan, ezinbestekoa da herri ekimenaren indarra eta gure bitartez gauzak planteatzea, baina ezinbestekoa da instituzioen implikazioa eta Euskararen aldeko urratsak ematen jartzea, ezta? Eta ikusi dugu hemen sortu dela aukera bat, nolabait elkarlanean ekimenak ere plazaratzeko. Nafarroko gobernuarekin bereziki marko oso egonkorra dugu, baina esan behar dugu ere Nafarroko udal askorekin, udal euskara zerbitzu askorekin ere, halako hitzarmenak edo kontratuak egiten ditugula Euskaraldia eta bestelako ekimenak aurrera eramateko. Hortxen elkarlan hori beraz, baina elkarlan hau zertan gauzatzen da? Pentsatzen dut Nafarroko gobernuaren kasuan, zuen papera argi dago, Nafarroko gobernuak egiten duena, hein handi baten finantziazioa da, kasu honetan irakurri dut 155.000 euroko diru partida bat zuzenduko duela honat, nolabait ere hitzarmen horretan, pixket hori izango zen Nafarroko gobernuaren papera? Bai, zentzu horretan, ezta? Babesle gisa agertzen da, hitzarmenean, lana, esan dezagun, ekimenen garatze lana topaguneak egiten du, baina hor ere Nafarroko gobernuaren baitan gogoeta bat eragin du Euskaraldiaren bueltan sortutakoak eta bada, hemen etxe barruan hizkuntza plangintzak landu behar ditugu, ezta? Eta Euskaraldiak batez ere entitateekin egiten dugun lan horretan oinarrituta, ariguneen figura sortu genuen momentutik, gobernuak hor badauka tresna berri bat horretan eragiteko. Eta gogoeta hori egiten ari direla, eta ikusiko da, hurrengo urteetan hori gauzatzen den. Baina, bada denok elkar ikasten dugu, denok elkarrekin egonda ikasten dugu, eta ikusten dugu, Euskaraldiak tresna berri bat eskaini die, etxe barruan, hizkuntza planak eta gauzatzerakoan, ideia berri batzuk eta inkorporatzeko. Eta hori da guk ere egiten diogun proposamena. Nafarroko gobernukoak ere egiten dute Euskaraldiaren ariketa? Bai, Nafarroko gobernuko kideak maila personalean inskribetzen dira Bizi edo Belarri Press rola jokatzeko, ezta? Eta baita hainbat departamentuetan sortzen dituzte ariguneak, ezta? Arigunea sortzeko behar duzu euskaldun kopuru bat, ezta? Bermatu ahal duena beraien arteko elkarrizketak edo egon daitezkela euskaraz, Bizi edo Belarri Press kopuru bat behar duzu, adostasuna departamentuen baitan, eta bai, negoziado desentetan eta egon dira bai, batez ere osasun bidean eta hezkuntzan ez bereziki, bai. Kuriositatez, Oskar, galdetzen aldizudan, 155.000 euroko partida bat egiten da, guk herritarrek normalki ez dugu jakiten gehiegi zifra horiek zer erran nahi duten, diru partida hori erran dezakegu, konten egotekoa dela, erran nahi dute ematen du gauza handana bat egiteko zifra horrek? Ematen du batetik ekipo txiki bat modu onkorrean mantentzeko, hori ezinbestekoa da, azken batez honen atzean dagoen lana da herrietara jaistea, herritarrekin egotea, aktibazio ekintzak proposatzea, aldi berean entzuketa
ariketa bat egitea eta jasotzen dugun horretatik ekimenak berregokitu eta behar da kilometro asko egin, behar da jende askorekin egon, eta horretarako behar duzu ekipo profesional formatu bat, eta ilusionatuta. Ematen dut ekipo txiki bat mantentzeko, eta baita hainbat ekintza antolatzeko. Nahikoa den edo ez den nahikoa, gaur egun duguna hori da. Guk irudikatzen dugu beharko genukela beste, ez dut esango beste horren beste, bai? Baina partida handitu beharko litzatekela benetan egin nahi dugun hori guztia egin ahal izateko. Orduan, hori beti da gauza bat dagoenarekin aurrera egiten dugu, konten gaude, baina beti ere iruditzen zaigu hobetu daiteken zerbait dela. Eta aipatzen zenuen bertze kontu bat, Oskar horrekin zer ikusia duena, 2018tik bazatozte egiten hitzarmen hau, eta hori garrantzitsua da, erraten zenuen egonkortasun bat ematen duelako, eta hori edozein proiektu garatu ahal izateko funtsezko kontu bat da, baldin bada urte bat bai hurrengoan ez dizut ematen, horrek zailtzen du nahikotxo, pentsatzen du taldea osatzeko, proiektuak gauzatzeko, izate egonkortasun hori lagungarria. Bai, hori herri ekimenetik sortutako euskalgintzako erakundeek aldarrikatu behar dugun zerbait da, eta egunen batean lortu behar dugun zerbait da, ezta. Jende asko eta asko ari da lanean, euskararen sustapenaren inguruan, izan topaguneren inguruko elkartetan, izan euskaltegietan, izan bestelako, izan edabideetan, ezta, eta oso neketsua da, eta batzutan oso gogorra da, ez jakitea urtez urte, zen olako partidak izango dituzun, ari zarenean jende asko kontratatzen, soldata asko pagatzen, eta duzun ardura oso handia da, zentzu horretan, azken batez, ez gara ari bakarrik euskararen sustapenari, baizik, euskararen sustapena ongi egiteko behar diren profesionalen ongi izatea zari gara, eta horretarako beti eskatuko dugu nolabait marko egonkorrago bat denontzat, edabideen kasuan ezinbestekoa da, jakitea zer izanen duzu hurrengo 3-4 urtetan, planifikatu ahal izateko, gauza bera euskaltegien kasuan, eta gauza bera da euskal elkarteen kasuan, Ari gara urtez urte, aurten etorriko da, ez da modu egokiena, beharko genuke zerbait egonkorrago, dudari gabe. Hitza ez dakit konzertazioa den, hitza ez dakit 3 urtetarako hitzarmenak sinatzea den, hitza ez dakit 3 urtetarako diru partidak sinatutak edo itxitak egotea den, baina bai urratsak eman behar dira zentzu horretan, ez bait da onena urte batean, honekin funtzionatu behar dugu, baina ez jakitea hurrengo urtean ote dagoen edo ez dagoen. Epe luzera begira, euskararen indarberritze prozesuak beharko du urte askoan eta askoan, herrigintzatik eta sortzen diren erakundeak ere, ezinbestekoak dira, ezinbestekoak gara, eta hori babestu beharko luke, babestu behar dute instituzioek ere, bai. Euskaltzalen topaguneak, aipatzen genuen, sinadura hori, hitzarmen hori sinatu dute, kasu honetan Euskarak 375 egun proiektu horrentzako, kasu honetan herritarrekiko harremanetarako kontseilarekin, Ana Oiorekin, sinatutakoa, eta hortxen ikusiko dugu aipatzen zuten, 2 jarduera nagusi horiek egingo dute, aurrei edo gaztetxoenei zuzendutakoa bata, bertzea gurasoei bideratutakoa. Oskar, azkeneko galdera aprobetxatuko dute egiteko, ez dakit honetaz gain bertze fronteren batean ere bazabiltzaten, hemen Euskaltzalen topagunean Nafarroan? Bai, indarberritze prozesuan zabaleki dauden frente horietan guztietan egon behar dugu eta egon nahi dugu, eta bagabiltza halako ekimenak proposatzen, eta gurea da, esan dezagun lan ere ikitzaile bat beti, baina ezin dugu ahaztu, hemen behar ditugula tresna egokiak benetan aurrera egingo badugu, eta tresna egokien horien artean badago euskararen lege egoki bat, ofizialtasuna aitortzen diona Nafarroa osoan euskarari, eta hor ere, konseiluko beste kideekin batera lanean ari gara, iruditzen zaigulakoz, ezinbestekoa dela indarberritze prozesuan 2 karril horiek modu paraleloan ongi hornituak egotea. Behar da lege bat, babesten duena egiten den lana,
habitat egokia ematen dion euskararen garapenari, eta behar dira baliabide nahikoak egin beharreko ekimen horiek aurrera eraman ahal izateko, eta noski behar da horretarako planifikazio egoki bat. Erabilera sustatzea beraz, eta baita ere, lege aldetik beharrezko baldintzak ematea, ofizialtasuna eskatuz. Oskar Zabata Euskaltzaleen topaguneko zuzendaria, hemen Nafarroan, guzti hau kontatzen gaurkoan guri, beraz eskertzea geratzen zaigu, Oskar, mil esker onditz. Zuei. Hauxen hemen magazinean gaurkoan eskaintzeko genuen guztia, asteburu hona pasa eta astelenean hemen egonen gara berriro ere. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.